Auskalo Euskitzek zenbat pilota partidu komentatu dituen bere bizi guztian zehar. Bere pala partida bat ere komentatu du, pentsa. Hori bai, objetibotasunak gauza guztien gainetik. Pilota partidu bat, egiten omen duzu astero? Zergatik ez dugu aprobetxatzen, hemen zaudelarik, eta zergatik ez duzu partidorren komentario egiten? Gauza izango zera, hola, batean improvisatzeko. Zergatik ez. Abdominal horiek, Xavier, abdominal horiek? Jaun Andreok, gabon dizuela guztioi, amezketako larrun-narri pilotalekutik gari gatzaizkizue zuzenean beti bezala. Gaur pala partidu bat eskaintzera gatozkizue, Elurbe eta Tolosa, Satrustegi eta Euskitzeren kontra. Atzera Elurbe, gaz eskuinkada eman dion. Euskitzek doi baina eraman. Euskitzek erreboterako utzi du, ea eramaten duen, erraz gainera hori da, ezkerra. Satrustegi, ezkerrez, bikain. Ormabiko Elurbek, bikaina benetan. Dotorea izan da Ormabiko hau, 27. tantoa, gorriz jokatzen ari den bikotearen zat, eta bukatu da partida. Aurrenen horrebiliga, tanto atzuk galdu itxeu, aldein diue, da gau partidu ezin irabazi, utzi ez dio guin, Ez dio utzi, Zertzen duten jokoan? Jokoan bazkariak, utzi alda. Hilala biziko azirudien. Eta hori, bai.